Bi hilabete bete dira Zaldibarko Luizia gertatu zenetik. Gertatu diren aldaketez, lehentasunez, kezkez eta ekimen berriez hitz egin dugu Janire Lazkano Zaldibar Argitu plataformako kidearekin. Guk ikusten duguna da azkenian 2 hilabete pasatu dira zela, eta Zaldibar Argitu plataformiak azkenian osatu zeban aldarrikapen zerrendak 11 puntu dakazela, eta ondio gaur egunean be 11 puntu hortatik bat berabe ez diala izan gai betetzeko. Lehentasuna zein dan argi eta garbi Joakin eta Alberto handik ataratzea, baina 11 puntu diaz. Hori lehenengoa baldin badabe, azkenean guk aldarrikapen gehiago daukauz. Alde batetik, handagozen langileen segurtasuna bermatzea, lehen komentadugu moduan azkenean badagozelako han langile pilo bat lanian, eta segurtasuna eskakuena bermatzen, adibidez gas eta vaporiondako maskarillak. Beste alde batetik, han zabortegi horretan zer gertatu den eta zergatik gertatu den argitzia eskatzen dugu. Baita be, zabortegi horretan zer dagon zehaztasunez jakitea, ze ikusten dugu bi berzino dagozela, ez? Bata ofiziala, esaten da dena ez, dana oso kontrol zorrotzpian indala, amiantuak sakutan sartuta zirela, eta gero ez dakauz garraiolari testigantzak, berzino hori hankaz gora jartzen da dena, ez? Orduan, benetan karakterizazio batein eta herritarroi publikoki eta gardenki esatia zer dan bertan dagona. Baita be, erori dan zabor guzti horrekin zer egin herritarren partaidetzakin erabakitzea. Esan dako bezala, langileen segurtasuna bermatzea, lanian dabizena gaur egun, airean, uran eta lurran kalitate azterketak sistematikoak izatea, eta hor urtetzen dian emaitzak herritarrokin kontrastatzea. Jaurlaritzak auzi honetan dakan ardura bere gain hartzea eskatzen dugu, eta ingurumen sailburuan Iñaki Arriolan dimisioa, enpresan erakundien da eragileen erantzukizun zehatzak zeintzuk dian argitzea eskatzen dugu, hondakinen kudeaketa publiko, zuzen eta zentzuzko bat eskatzen dugu, azkenean ikusten dugulako eredu pribatu honek ez garamatzala inora, baizik eta olako hondamendixetara, ikusten dugulako azkenean dirua tartetik dagonean diru goxia bertaratzen dela, eta gauzak ez direla bihar bezala egiten, ez? Eta bide horri argi eta zehatz bat eitxea bebai, Zaldibarren zoritxarrez gertatu den hau beste inun ez gertatzeko. Azkenean beste aldarrikatzeko modua dalako, ez? Kalian ikusi dugu elkar, leihuetatik gaur egun ikusten dugu elkar, eta beste borroka eremu bat delako eremu kulturala. Eta hor azkenean txakur gorriak egin dugu letra, eta Miren Narbaizak eta Kokeinek musika jarri dut. Beste hainbat laguntzakin eta partaidetzakin, ez? Esan digun. Eta lan mundiala indabe, gure aldarrikapenak uste dugu oso modu zoragarri izan islatzen debela. Espero dugu bidea ez luzatzea, oinarte luzatu den beste, beraz, jendia plataformetara batzera animatzen dugu, eta pixkat gaiza sozializatzeko 2 hilabeteen franja hau gogorarazi nahi izan dugu. Horregatik, gaur 8:30 dei egiten dugu Euskal Herritar orori, lehiotara urten eta 5 minutuz burrunbada egiteko, nahikoa dela esateko, onaino aiogala eta honekin bukatu dela esigitzeko, eta 5 minutu igaro eta gero Joakin eta Alberto omenez kandelabi piztera gonbidatzen dugu herritarrak.